Taldean 6 gara eta 6ok jo izan ditugu instrumentuak edo egin izan dugu musikarekin lotura txikitatik. Baina azkenean entsaio lokaletan eta kontzertuetan ez gara ibili, orain arte ez garelako ausartulako espazioetan, ez? Edo lako espazioetara gerturatzera. Gizonenak izan diren espazio hoietara ez garela gerturatu edo ez gaituztela utzio esan da, ez da gure ardura izan. Eta orain poliki-poliki gizarteko beste espazioetan bezala ere, gizonak ez garenok ere topatzen ari gara gure lekutxoa edo gure espazioa. Ez Hondarribin ez genituen ezagutzen nola hemen Siloziben saiatzen zuten emakumezko asko, gutxi batzuk bai, baina ez gehiegi, ezagutzen genituen gehienak ziren hori gizonak edo. Orduan, bai sentitu dugula, ez, momentu askotan igual ulertuak ez garela izan, edo guk bizi izan ditugun hainbat, matxismoaren ondorio, ez, desberdin iruditzen zaigu dela norberak bizitzea, edo, kanpoko, ez, gizon batek entzun duenarengatik jakitea, eta guk hori bai nabaritzen dugula hemen. Guk ez digula garrantzia ematen bakarrik musikari, ez, eta musikari loturiko gauzei. Guk sinisten dugu musika edo sinisten dugu gure taldea, baina beste zabalagoa den espazio baten barruan, ez? Orduan, guk ere Siloziben edo ensaiatzen dugu sinisten dugulako Silozibetik espazio seguru eta feminista bat aterako dela edo lortuko dugula horrelako espazio bat. Orduan, behin eta berriro esaten dugun edo errepikatzen dugun zerbait dela da, denon artean denok egin behar dugula edo denok sinistu behar dugula beste gizarte feminista bat edo gizarte feminista batean, ze bestela hemen gauden Siloziben gauden guztiok ez badugu hortan sinisten edo gehiengoak ez badu hortan sinisten hemendik ez dugu beste zer lortuko. Eta gero ere gure hartan askotan komentatu dugu, gu hasi ginela 30 urte ingururekin, hemen Hondarribiko mutil gehienek 15 urterekin egin dutena egiten, ez? Gu 30 urte ingururekin elkartu ginen eta hasi ginen bertsioak jotzen. Eta bai askotan entzun behar izan ditugula bai Siloziben eta baita Silozibetik kanpo ere, ez, nahiko komentario, gutxi esten gintuzten, ez, komentarioak igual hori. Bertsioak bakarrik jotzen dituzue, ez, egin barko duzue beste zehozer bertsioak jotzea, gutxi etxiz bezala edo, ez, meriturik izango ez balu bezala. Eta guk askotan erantzuten genuena hori zen, azkenean gu ausartu gara 30 urterekin egitera, Hondarribiko gazte gizon gehienek 15, 16, 17 urterekin egin duten egiten, ez? Eta askotan ere ez, joan kontzertuak edo jo izan ditugun espazio batzutan, oso ondo sentitu gara, gehienetan nik uste ondo sentitu garela, baina beste batzutan bai jasan edo entzun behar izan ditugunak ezkegu edo ez dira gustagarriak izan, ez? Askotan igual esan izan digute, zenbat hobetu duzuen edo ez nuen espero, ez? Zuen gandik hori edo, 6 emakume batera eta hau da, ze ondo zorionak, ez? Olako, badaukagu kanta bat gainera horri buruz, ez? Olako momentutan nola sentitzen garen edo, ez? Gero ere garrantzia ematen diogu edo guretzat garrantzitsua da adibidez kontzertua jotzen ditugunean, lehen lerroetan, gizonak gizonez gainez, emakumezkoak edo disidenteak egotea, ze askotan bai sentitzen dugula, gu ikustera ere etortzen diren asko, naiz eta gizonak ez izan, gero lehen lerroetan protagonismo hori daukatenak gizonak direla, ez?